Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Bulebarreko erlojuak taupada kolpe tristez darrai, baina bizitzaren orratzek ez dute atzera egin nahi. Bakarrik nago isildez lai, galdu gintuen trenaren zai. Oroitzapenen erruz orain, enaiz ametxe egiteko gai. Iraganaren andenetan, aztuta utzi genituen, gure sekretu etxituak, itxaropen esitua. Zure diamantezko begiek bihotza urratu zidaten, ondartzan ez dago perlarik, maskoru txendudak besteri. Kaixo, Donostia International Physics Centerren gaude, Pedro Etxenikerekin, estatu mailan, Nafarra zora, eta estatu mailan daukagun zientzilaririk garrantzitsuenetakoa. Baina, zuk zeuk nola aurkeztuko zenuke zure burua? Ezakit. Lehen, esan dudan bezala, edo askotan galdetu diatea hori ez dakit zer esan. Euskalduna, Nafarrokoa, Erronkarikoa, Izabakoa, zientzilaria eta afizio askoko gizona. Izabakoa zarela esan duzu, baina Donostian daramatzazu urte asko, ikasketak eta kanpoan ere egin dituzu, nongoa sentitzen zara? Alde batetik, Cambridgekoa ere sentitzen naiz, Amerikan izan naiz, baina batez ere ni sentitzen naiz, zerbait baldima naiz, Euskal Herriko semea naiz, hori sentitzen naiz. Euskal Herrikoa, Nafarrokoa, Erronkarikoa, Izabakoa esan dudala. Adina galdetu ezakegu? Bai, 67. Nahikoa. Guazen atzera denboran, eta nola oroitzen dituzu, nola oroitzen duzu haurtzaroa Izaban? Pozik, nik uste dut, ni oso oroipen gutxi dauzka, baina pozik beti mendia, beti naturan, beti mendian ibiltzen, jolasten, ez dakit, nik gorapen onak ditut. Beti esan dut, ze herriko aurrak, ni bezala herrian jaio ziren, jaio diren aurrek, beti gauza asko erabakitzen dute, bere bizitzan erabaki behar dugu, ara joaten gara, ara ez joaten, ara egiten dugu edo ez egiten, edo amorraiak bilatzen, edo itzian, edo mendian, edo sagarrak lapurtzen. Gaurko gazteek oso erabaki gutxi hartzen duten, dena erabakita ematen zaie, uste dut. Eta hobeleen orduan? Ez, ikustu dut edozein denbora, iraganako edozein denbora hobea dela zaldi hori ez dut uste egia denik. Bakoitzari berea, niri ez zait gustatzen, pensatzea, batzuetan pensatzen dut, behar bada hobe egiten genuen gu gau, baina gero pensatzen dut, nire aitak ere esaten zidan, guk hobeagoa egiten genuen hau, eta bueno, eta orduan ja nire neurrira joaten naiz, eta ez dut esango hobea edo txarragoa, nik uste dut jendea orain lehen baino hobea, hobeto bizi dela. Anai arrebarik baduzu eta nolakoa zen harremana txikitan? Oso onak, uste dut, oso onak. Beti anaia bat daukat eta arreba bat, eta Javier txo ditzen dut nik, eta Maite, eta bizi osoan, bizitza osoan oso harreman onak eta estuak eta oraindik ere
deitzen diogu elkarri ja ez dut esango egunero, baina ja egunero. Eta arazo handiak direnean, gizartean, beti iritzia jakiteko deitzen diogu elkarri bai. Eta horrelako zientzilari ona izan ez etorkizunean, eta baina nola ziren eskola garaiak, txintxoa zinen, bihurria? Ikasle ona eta oso, nik esango duke oso bihurria, ziren norbaitek esan zidan, nik errekorra bat daukadala Lekarozen kolegioan, ziren behin batean kondukta bat atera nuen eta eziketan edo asignatura guztiek bataz bestekoa amarra, orduan ja hori behin batean gertatu zena, ez dakit fraile batek esan zidan, baina bihurria bai, bihurria ez txarra edo gaiztoa izateagatik, baizik niri gustatzen zait nerea egin. Saltza guztietan, ez da? Zait gustatzen asko agintzea, batzuek esango dute baietz, baina nik ez dut uste, baina obedizitzea gutxiago. Gogoratzen alduzu haunditzearekin zer izan nahi zenuen? Ez, nik beti niria gauza asko gustatzen zait, historia, literatura, biologia, fizika, kimika, matematika. Matematika eta fizika errezagoa egiten zitzaizkidan letrak baino, zeren matematikaetan edo fizikan badakizu gauza ulertu ezkero ondo egin duzunala ez, eta orduan errezagoa egiten zitzaidan matematika edo fizika egitea, eta horregatik aukeratu nuen. Gero nola fizika zegoen Nafarroko Unibertsitatean, bueno, lehenengo kursoa egin nuen ingeniero bezala, selektibo deitzen zen, eta gero fizika baino berdin egin nezake uste dut beste gauza, ekonomia edo... Pozik nago fizika aukeratu izan orain, mundua nola den eta gauza asko ulertzeko aukera paregabea eman dit, eta pozik nago fizika aukeratu izana. Euskeraz bazenekien orduan? Ez, nire gurasoek bazekiten, batez ere amak ondo zekien, geroan Iruñara joan zirenean bizitzera bera dereño izan zen, San Fermingo ikastolan. Aitak ere nahiko ondo edo jakiten zuen nahiz eta pizkat astuta euki, baina nola izaban jaio ginen eta momentu hartan ez ziguten erakutsi. Pentsatzen dut bildurgatik, zeren momentu hartan izaban tropa asko ziren eta ni jaio nintzen. Urtean, ez dakit zergatik baino, gero baino betidanik izan dut eta haiengandik ikasita ere Euskal Herriako eta Euskal Herriko maitasuna, eta ja Donostiara, ja Lekarozen pizkat eta gero Donostiara ikastera etorri nintzenean euskara ikasi nuen, bai klasetan eta bai nire lagun min baten etxean, Azpeitian, Pako Garmendiaren etxean. Eta gaztetxo bilakatzean, 18 bat urterekin edo, errebeldi izan zinen? Ez dakit, ez dut uste. Behar bada bai, nire gurasoek ala pentsatzen zuten, baina nik ez. Eta soldaduzka egitea adibidez, tokatu zitzaizun? Ez nuen egin, zeren oso suerte hona izan nintzen eta asma nuelako inutil total lortu nuen eta ez nuen egin. Horrek eman zidan aukera kenbiesera joateko gazteagoa eta... Denbora aurrera eta orain zure kurrikuluna bilatzen baduzu interneten edo, azaltzen da, idatzi dituzula 500 artikulu baino gehiago, 300 baino gehiago hitzaldietan egon zarela, zure kurrikulunak 161 orrialde ditu. Bai, horrek ez du ezer esan nahi, zeren esate baterako zinen edo kurrikulu, pentsa dezazu norbaitek esan dezake kurrikulu bat, eta 3 Oscar nahikoa da, lerro bat. Hainala ere, agian esaten duena da, zientzia zure lana izateaz gain zure pasioa ere badela? Bueno, nik uste, bai, baina
Nik uste dut gauza bat ondo egiten baldin baduzu, gero eta gehiago gustatzen zaizu, eta bai. Baina, beti azpimarratzen dut, beste gauza asko ere gustatzen zaizkit egitea, eta hori izan da, nire bizitzan behar bada problema bat, zeren, problema eta abantaila bat, zeren, gauza asko gustatzen zaizkit, eta gauza asko egiten saiatzen naiz. Politikan ibili zarenean edo sari bat jaso duzunean, familiak nola? Ondo, familia posgo. Lehengo orain nire emaztea eta emaztearen familia eta nire nahi arrebak oso posik goratzen naiz azken abantzatera eta gero urrezko domina Nafarroan edo Helsinkira etorri ziren honoriz kauza egin zidatenean. Eta lehen nire aitak ez zuen ezer. Sari horiek ikusi, baina amak ikusi zuen edo gontzen han Bianako printzea eta Asturiasko printzea eta oso harro eta gustora egon zen. Izarren hautsa egun batean bilakatu zen bizigai, hautsartatik han uste gabean noizpait gina den gu ernai. Eta horrela bizitzen gera, sortuz da sortuz gure aukera, atxedenik hartu gabe, atxedenik hartu gabe. Lana eginaz goaz aurrera, kate horretan denok batera, gogorki loturi gaude, gogorki loturi gaude. Gizonak badu inguru latz bat menperatzeko premia, burruka hortan bizi da eta hori du bere egia, ekintaekin bilatzen ditu saiatzen. Donostia International Physics Centerren gaude orain, zer da toki hau? No, ikerketako zentro bat, batez ere fizikan aritzen gera, eta gero komunikazioari ere garrantzia handia ematen diogu, jendeak uler dezala zientzia zer den, zertarako balio duen, eta ze ondorioak ditu gizarterentzat eta gure ekonomiareko. Guazen bada zure ibilbidea ikustea, era ulertzen dugun fizika eta zientzia hori zertarako balio duen, ez da? Zientzia zertarako balio duen, gaurko gizartea begiratzea besterik ez dago, komunikazioak, medizkuntza, eta guztiak zientzian oinarrituta dira eta batez ere fizikan. Gaurko adibidea jartzeko medikuntza eroko diagnostikoa fizikan oinarritzen da. Resonantzia magnetika eta ex-izpiak eta guztiak. Orduan, fizika dago atzean gauza askotan. Ikasketak Nafarroan egin eta gero, Cambridgeen egon zinen, Danimarkan, Suedian ere. Bakoitzetik ikasketaz aparte, zerbait ekarri zenuen zure bizitzarako? Ikusten dut oso garrantzia handia izan da nirentzat, izan den tokietan zientzia aparte beste gauzak ikasi ditudalako. Esatea dago, Cambridge zoragarria da eta han urte asko eman nituen, eta hango sorkuntzaren giroa eta askatasunaren giroa asko maite nuen eta maite dut. Gero Suedian ere oso gustora egon nintzen, nahiz eta batez ere neguan egon eta gogor izan zitzaidan, Dinamarkan ere bai. Gero Amerikan ere asko izan nahiz eta importanteena ez bakarrik ikasten dituzun gauzak, baizik ikasteko era ezberdinak ere ikasten dituzu. Eta hori niretzako nire personalidadako eta nortasunarako oso positiua izan da uste dut. Baina azkenean beti kanpoan ibili eta gero beti pensatu izan dut Iparragirrena, no? Herrialde guztietan tokionak badira, baina bihotzak bi oso euskal herria. Beste tokietatik, ona, hemen ikasi beharko genuke unibertsitatean. Guk ezin dugu hango erak jan mimetikoki ekartzen, baina oso ero izango ginake hain toki honetan egiten diren gauzengatik ikasiko ez bagenua, ez?
Zer beharko zen adibidez, gauza konkretu bat? Burokraziaren eza, excelentziaren o kalitatearen mirespena eta ezagutzarekiko errespetua, jendearekiko errespetua, demokraziaren errespetua, gauza askok genuen edo genituen ikasteko, orain batzuk ikasi ditugu, baina izateko era bat, eta ez dakit nola definitu, baina izateko era ezberdinak eta batez ere jendearekiko, ezagutzarekiko errespetua, besteen askatasunaren ikiko errespetua ikasi nituen han uste dut. Baina gero hemen ere gauzak aldatu dira, gauzak ez dira hemen ziren bezala, ni joan nintzen ziren bezala xe. Doktoretza egin eta gero, sariak ere irabazi zenituen, karrera amaierako saria irabazi zenuen. Urte asko. Orduan, aurreikus zenezake zenuen ibilbide oparoa? Ez dut uste, ez dakit. Gauzak bidean eginez edo bidea eginez egin dut eta nik uste dut egin handi batean gehiegi errekonozitu naute. Nik uste dut sari horiek eta guzti horiek nentzako ez dira izan sari bakarrak baizik bitartekoak gauzak egiteko tresnak. Eta orduan batzuek hartu ala beste gauzak egiten nituen eta beste sariak oso errekonozimendu oparoa izan dut eta behar bada askotan pentsatu izan dut oso sorte ona izan dudala. Zeitun gazte izan da irakasle izateko aukera izan zenuen? Nola izan zen? Horretan hasi zinenean nolakoa zinen irakasle bezala? Hori besteak izan dezatela. Ez nik aleginak egin ditut irakasle ona izaten, baina lortu dudan ala ez besteek esan behar dute. Eta orduan hasi zen irakaslearen artean eta oraingoaren artean alderik ikusten duzuzuk? Ni oso beti oso irakasle biguna izan naiz. Erderaz esaten da, katedradunek hiru zati edo hiru etapak izaten dituztela, lehengo Sancho el Fuerte, gero Sancho el Bravo eta gero Sancho Panza. Ni uste dut ni hasieratik Sancho Panza izan naizela. Nik uste dut irakasle batek ezin dezakela gauza asko erakusten. Bakarrik erakusten dezaken da gaiarekiko maitasuna. Eta hori, eta gaiarekiko kuriositatea, orduan, guk erakusten badiote edo, ejemplo bezala, adibide bezala edo, gaiarekiko maitasuna ja lortuta dago. Bestela, hain beste gauza dira ikasteko, ze oso garrantzi txikia dauka gauza bat edo bestea erakustea. Nik uste dut hori da irakasleen papera edo rola. Baina Zeitun 1980an aldaketa, Carlos Garaikoetxeak deitu egin zintuen, bere gobernuan sartzeko. Eta argi izan zenuen erantzuna horrelako aldaketa egiteko? Naiz eta uste dut berak beste memoria izanik, nik uste dut, berak irakurri diot orain dela gutxi, erresa izan zitzaiola niri konbentzitzea eta hala izango da noski berak esan baldin badu, baina nik bildurra neukan eta iruditzen zitzaidan posizio hori niretzako gehiegizkoa zela eta orduan hiru aldiz esan nizkion uste dut. Ezetz, behin batean Bakeiratik deitu zidanean ni Bakeira nengoen eskiatzen, eta otro San Joseen edo zubian zela, eta susto bat izan zen txat, gero Barcelonara deitu, eta gero etorri nintzen Bizkaiara, bera ikustera eta berarekin hitz egitera, ezezkoa neukan burua, eta
bileratik aterra nintzen hezkuntza sailburu bezala. Han goratzen naiz, aeroportoan ziren behar bada garaiko txaberak eskatuta, nire lagun mina, Pako Garmendia euskaldun eta abertzale fina, zoritzarrez, hildala, hiltzen, ja, Nafarroko urrezko dominan eman zidan, tenean baina urte bat lehenago, eta bera eta nera naia Javier ziren aeroportuan niri esateko baietz esan behar nuela, eta baietz esan nuen, eta posik nago baietz esan nuela, eta beti eskertu izan diot Garaikoetxea lehendakariari ni aukeratu izana, zeren oso urte, la urte politak izan ziren, oso posik egon nintzen naiz eta gogorra benetan izan. Eta posik ere garaipena lortu genuenean, hauteskundetan, utzi nuen ere posik eta Cambridgera joan nintzen, nire txoferra ofiziala edo kotxe ofiziala aldatu nuen eta bizikleta hartu nuen. Sailburu zinelarik, euskera eta irakaskuntzari bultzada handia eman zenioten, justu frankismoa bukatu eta urte batzu geroago. Zergaitik zen garrantzia euskera ja irakaskuntzan horrela sartzea? Horrek uste dut, lehenko gauza askatasuna gatik, zeren iruditzen zitzaigun, eta guk euskerak ikasi nahi zuela aukera guztiak izan behar zituela, batez ere Euskal Herrian, ez gera Txinan. Eta orduan gure helburua izan zen, hemen Euskal Herrian euskerak bizi nahi duenak, aukera guztiak izan zitzan arte, guk ere lana ez zela bukatu. Eta orduan guk sortu genuen bitartekoak, jendeak askatasun osoz ebakitako edo erabakitako bidea, benetazkoa, egiazkoa, bihurtze din. Pentsatzen dut horrelakoetaz, arro sentituko zarela nola baita. Ni arro nago, batez ere, gero euskararen urte hurrena, euskararen legearen urte hurrena, ni izan nintzen ponente egin zidaten, omenaldi txiki bat edo galdera txiki bat, eta arro nengoen. Orain, erabilpena iruditzen zait da erronka nagusiena, ez jakitea, baina orain ja Euskal Herrian jende askok daki euskara eta euskara nik uste dut euskara hiltzorian egon zen. Hogei urte gehiago frankismo eta ikusiko genuen, begira iparralde zer gertatu den, baina orain izaban ere euskara asko entzuten da eta joan denik handean izan nintzen Otsagabian, joan nintzen oinez mendiren zehar ze izabatik Otsagabiaga eta hango tabernetan ez dakit nungoa ziren jendeak, baina kamareroak eta guztiak euskara saritzen ziren Otsagabian eta hori nik ez dut lortu zen. Nire legea ez zen Nafarroan, baina nik uste dut arro nago egindako lanagatik, bai, egia humildade falsuekin gabe. 83an ere bozeramaile izatera pasa zinen eta gainera terrorismoaren inguruan oso garai gogorra izan zen, nola zen eramaten guzti hori? Hori oso urte oso gogorrak izan ziren alde askotatik, baina bai, hezkuntza sailburua, politika linguistikoa, kultura sailburua eta bozeramailea izan nintzen. Nik aleginak egin dituen besteak esan desaten ondo egin nuen ala ez, baina posik egin nuen eta posik utzi nuen, esan dudan bezala. Presio asko zegoen edo... Bai, gogorra, bai. Baina, bai. Beti egin dut, askotan ez dut egin nik aukeratutakoa. Egin dut, egin behar zena eta egin behar nuena. Ez da nik nahi nukena, Michelenak esaten zuenez. Beharrezkoa nada, baizik, esaten duzti. Zta, zergatik utzi zenuen politika? Pozik utzi zenuela esaten duzu, baina zergatik? Oso nekatuta negoelako, eta gainera nik ikusten nuen denbora gehiago politikan pasa ezkero oso gero eta zailagoa izango zitzaidala zientziara eta beste bizitzara bueltatzea, eta
oso gaztea nintzen ja, eta ez nuen nahi politikan bizi osoa ematea, bizitzea, zeren politika oso gauza ona da, baina oso gorra da, eta nik nahi nituen fizikan eta beste arlotan idea batzuek aurrera eraman nahi nituela, eta nire lana eginta gero, eta nire zorra edo nire deber edo zor niola gizarteari eginta gero nahiago izan nuen. Politikara bueltatzeko beti aukera badago, baina nik ez dut egin, baina beti interesatuta izan naiz politikan. Eta bueltatuko zinake politikara norbaitek esan aliz? Esan nuen, hori galdera hori egin didate askotan, eta esan nuen ez nintzela bueltatuko lehendakari izatera ere. Eta fisikara eta zientziara bueltatu zinen orduan, aukeratu behar bazenu zure proiekturen bat, gai izango zinateke, bakarra aukeratzeko? Egin dudanen artean? Beti proiektu interesanteena da, momentuan egiten ari zerana. Eta horrelako ikerketa lan handiek, eta pentsatzen askotan galdetu izan dizutela, gure egunerokoan zer, nola isladatzen da hori? Bai, baina hori zailan zientzia da lan kolektibo bat, eta orduan ezin da gauza batek zer eragiten duen, baizik ezagutza osoa zer eragiten duen. Gure lana laseren fiziketan edo medikuntzan izan daiteke eragin bat, eta zehazki zer gauza da ezin da aurreatik. Laser aurkitu zenean jendeak esaten zuten hemen badugu erantzun bat, problema bat bilatzen, eta orain laserrek erabiltzen dira edozein tokitan, edozein gauzarako, medikuntzan ere, edo transistoria elektronikoa orain aldatu egin du, komunikazioa aldatu egin du gizarteak, gizartea aldatu du, eta horrek gauza guzti horiek datozte oinarrizko ikerketatik. GPS zuek erabiltzen ari diren zareten horiek, orduan egin handi batean gaurko gizartea zientzian oinarrituta dago, eta joan den gizaldian eta joan den mendea zientzia eta teknologiaren mendea izan da, eta momentu honetan hau ere horretan dabiltza, zeren zientzia eta teknologia aldatzen ari da mundua oso abiadura handiarekin. Nik uste dut galdetzea zertarako balio du zientziak, zertarako balio du ikerketa medikuntzan, eta ezagutzaren balio zalantzan jartzen duena, pensa dezala edo ikas dezala zer da ez ezagutzaren ondorioak. Hala ere, badago jende esaten duenak teknologiaren menpe edorla bizi garela. Menpe. Zorrekin, ados zaude horrekin? Ez dut uste. Teknologia noski, teknologia gauza hona da, ondo erabili behar da, baina zuk buruko mina duzunean, edo sorkuntza bat behar baldin baduzu, edo joan nahi baldin baduzu urrutira, edo urakan bat etortzen danean, nahiago duzu teknologian, teknologian oso babestuta tokian egotea, ez dut uste. Noski, teknologia gauza guztiak bezala gaizki erabil daiteke, baina teknologiaren pean gaudela esatea zentsutxarrean, nire ustez filosofiaren pean gaizki gaudela esatea, zeren gauza asko, idea asko txarrak izan dira, eta horrek ez du esan nahi, filosofia edo idea edo txarra direnik. Eta hori dualidade horrekin, bikoiztasun horretan bizi beharko dugu etorkizunearen. Ikasi behar dugu bizitzen bikoiztasun eta ambiguetate horren aurrean.
Azken boladan zientzian egon den aurkikuntza garrantzitsu bat, gravitazio uhinak. Bai. Hori edo zen, zientzialari ez den norbaiti, nola azalduko zenioke, azaldu badezake. Bueno, nik uste dut, uhin hoiek, espazio bera, aldatzen dute. Eta aldaketa hori ikustea, hori espazio-tiempo, espazio-denbora, gare, Einsteinek asmatu zuen estruktura hori distorsionatu egiten dituela gravitazional uhin hoiek, eta distorsio hori gertatu zen orain dela 1.300.000 urteak. Asturiaseko printzearen saria eta dena jaso dute, ez da, ikerlari? Bai, eta gainera, aurten jaso dute Asturiasko saria haiek eta kooperazio hori, ligo esatzen da, eta ni arronago, ze, ni izan nintzen epaimaiaren burua, eta hori izan zen ekainean, eta orain urrian Nobel saria lortu dute. Hiru hoiek, Asturiasko aukeratu zituenak. Sari asko jaso dituzu, zer sentitzen da Asturiasko printze saria edo Max Planck bezalako sari bat jasotzen denean? Oso pozik, baina beste batzuk ere postasun berdina eman diate, Nafarroko urrezko dominak oso poza handia eman zidan, eta ni pentsatu nuen ze poza izango zuketen nire gurasoek bizi izan bat ziren, ez? Baina Asturiasko eta Max Planck behar bada bereziak dira zeren, haien esker nik uste dut bitartekoak eta aukerak izan ditut egin nahi nituen gauzak egiteko. Eta orduan nirentzako ez dira izan nire karreraren gailurra baizik bitartekoak. Eta horregatik esker onak merezi duten hori eman zidaten sari horiek eta posik eta arro nago eta eskerrapketerik sari horiek lortzeagatik, zeren bidea erraztu zidan egin nahi nuena edo bide, ibilen nahi nuen bidetik ibiltzeko. Beste sailak ere oso politak izan ditu edo honoriz kauzak eta Donostiako urrezko midaia, urrezko domina, Gipuzkoakoa, eta Espainiako sari nazionala, edo Amerikan fizika. Osea, asko izan ditut eta beti posik hartzen ditut. Ez dut bilatzen eta ez nabil haien atzean, baina ematen badidate posik hartzen ditut. Eta etorkizunerako, zein esango zenuke dela zientziaren desafioa? Galdera hori erantzuten saiatu izan duten ja guztiak, astakeri batzuek esan dute, zeren, batek esan zion Truman lehendakari presidenteari, bomba atomika ez da inoiz lortuko, eta esaten dizut hau, esplosiboren espertu bezala, orduan ez dut esango. Niels Bohrrek esaten zuen predikziorik ez da egin behar, batez ere etorkizunari buruz. Eta orduan, ja, etorkizuna ez da izaten dana, hori Groucho Marx. Orduan ez dut esango. Iragana, zientziaz eta zure ibilbideaz hitz egin dugu, eta nahi pixkatxan zaletasunak ere ezagutu nahi ditugu.
Beraz, esaiguzu, zer dezu gustoko zure denbora librean? Ui, gauza asko, nire gustatzen zait mendian ibiltzea, frontoia, frontenis jolastea, irakurtzea, asko gustatzen zait irakurtzea, baina irakurtzen dut batez ere ensaio edo zientzia edo politikari buruz. Nobelak ere gustatzen dizkiz, baina ez dut behar nahiago nuen denbora erabiltzea beste gauzak irakurtzen. Hori, eta, bueno, lagunekin ibiltzea ere, zine gustatzen zait. Eta oso gusto asko, afizio asko ditut. Eta lagunekin bueltatxo bat emateko, nondik? Bueno, gu egiten dugu bizikletaz batez ere. Ze azte buru osoa, esaten, joaten naiz ja aiara, joaten naiz igeldora, orio aia eta buelta. Eta gero aperitiboak hartzen ditut, igeldoko tabernatan, bai goian, bai herrian, eta bai jeistean rekondon. Lagunekin beti larun batean eta igandean beti bizi edo deporte eginta gero aperitibo luzea eta zer da be, kirola edo aperitiboa? Biak bata eta bestea. Zure lanagatik bidaia asko egin dituzu, gustoko? Hasieran bai, baina gero eta gutxiago gustatzen zait bidaiatzea asko. Batez ere, gauz, nire bizitzaren zehar eta batez ere gazte nintzeneko denbora horiek begiratzen, ja gauza gehienak hobetu egin dira. Abioiez bidatzea ez, hori gero eta gogorragoak, abioiak txikiagoak eta kontrol asko ziurtasunagatik, nik uste dut, gauza bat hobetu ez dana da abioian bizitzea, eta ez zait, momentu enten zait asko gustatzen. Eta herrialde bat aukeratu behar bazenu, gustoko dezun bat? Herrialde baino gehiago hiriak edo tokiak, herrialde Inglaterra asko ez dakit gauza, baino Cambridge bai, Cambridge Eskozian ere bai, Austria, herrialde guztietan tokionak bai, eta Amerikan ere bai, toki zora, Ego Amerikan, Perun ere oso Argentina, horren dela bi urte edo izan nintzen, bai, Singapur, Tailandian, edo Kamboia, eta Vietnam asko gustatu zitzaidan. Tokionak bai dira edo zein tokitan, Skandinavia ere. Aukeratu, hiria edo herria? Herria zentzu, herria village, ingelesez esan denana, herri txiki bat, herria. Herri txikia edo herria hundia? Ze herria hundia, ez da zu adibide bat. Adibide bat, Lizarra adibidez, hundia, eta txikia, Izaba, pentsatzen. Izaba, txikia. Txikia, pardon. Bizitokiak eman dezake bizipoza? Bizitokiak lagun dezake. Eta ondo eta lasai egoteko leku sekreturik? Izaban asko ibiltzen lan, naiz Seixadarran esaten den tokietatik edo kontrabandista deitzen den ibilbide hori asko gustatzen zait. Eta lasai eta ondo egoteko egoera bat? Ondo egoteko hori, deporte eta gero lagunekin biltzea. Deporte uste dut, nahiago dut deporte gogorra egitea, gustatzen zait, eta gero atxeden luze eta ondo egitea ere. Aukeratu, liburu bat? Askotan esan dut Apology of a Mathematician, apologia de un matemático oso liburu polita eta maitea dudala askotan. Eta pelikula bat? Bat aukeratzekotan aukeratuko nuke El Padrino, The Godfather, Aita Bitxia edo... Eta telesail edo serierik edo ikusten duzu? Bai, noizean behin. Asko gustatzen zitzaidan, eta ja buruz dakit askotan ikusi dut, Yes Prime Minister,
ingelseko serie bat, Big Bang ere ikusten dut noizean behin, gustatzen zait Sheldon eta Leonard eta hoiek. Eta musikarik? Musika gustatzen zait, eni musikalari ona ez naiz eta klasiko ezagunak, bai, betikoak, naiz? Capriccio italiano, eta The Concert, Tchaikovskiren violin konzertua, eta gero popularrak ere bai euskal kantak gustatzen zaizkit, bersoak entzutea, bersoak asko gustatzen zaizkit, eta miresten dut. Sukaldari bezala trebea zara? Ez, ez dakit ni ezia izan naiz, ezer egin gabe, nire alabek matxista edo esaten didate, noski arrazoia izango dute, ez dakit ezer egin. Azken urte hauetan ikasi dut frantzez tortilla bat egiten eta kafe iaia perfatzen baino. Bakarrik nagoenean edo etxean laguntza ez baldin badut, kanpora joaten naiz. Zer uste duzu, gizartearekin konprometitu behar gara? Bakoitzak erabaki dezala. Euskerak ze leku du zure bizitzan? Asko. Bueno, batez ere laguntzeko. Ni euskaldun berri naiz eta ja nire bizi osoa ja denbora gehiena erabiltzen dut edo bai ingelesez, nire lanean bai ingelesez, hemengo hizkuntza da ingelesez edo erderaz, baina nire alabak emazteak eta alabak ondo dakite eta ni arronago ikusten zalantzak ditudanean eta alabei galdetzen diedanean eta ze ondo dakiten ikustea postasuna ematen dit. Oraindik Euskal Herriaz edo Euskal Herriari buruz zerbait esaten baldin bada edo Euskal Herria bizitzen baldin bada euskera gordetxeari zor duela. Zorion txu izateko errezeta bat? Horeka bat edo dituzun edo norbaitek duen habilidadea eta aspirazioagin. Horeka bat. Zuk ez baldin baduzu, zu ez baldin batzera atleta ona ezin duzu zure helburua ezin dela izan maratoia bi ordu eta hamar minutu egitea, orduan gehiegi ez eskatzea, baina zero ez eskatzea ere ez. Eta Pedro Etxenike hiru hitzetan? Persona, Euskal Herrikoa eta zientzilaria. Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du.